Ongizateari tartea orain zebra bidean, eta horretan laguntzen digu, 15ean behin, txintxo saioa Garmendiak, arratsaldeon saioa. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Momentuan konzentratuta, zuk esaten duzu bezala, momentua biziz, momentuari arreta garrita. Hori da, hemen eta orain. Hori da, hemen eta orain zebra bidean gaude saioa, eta gusta hondiz, hartzen dugu zure hemen eta orain hau gure tarte honetan, eta tira, betik hartzen dizkiguzun, gai esan guratxoak gertutik ukitzen gaituzten gaiak, eta nik uste dut, aste honetakoakin ere bete-betean asmatuko dugula. Saioa, aste honetan erruaz hitz egin nahi diguzu. Bai, errua. Errua, hain beste sentitze den errua, ez? Bai. Hain errudun sentitzea askotan. Batik bat nik ez dakitala den, baina iruditzen zait oso emakumei oso lotutako sentimentua dela, ez? Bai, nola zer erakutsi diguten eta horren arabera, ez da kasualidade bat emakumeak igual errua gehiago sentitzea, ez? Da zer erakutsi gute eta horren arabera, pentsatze dugu hau ondo dola, hau gaizki dola, eta horren arabera, errudun sentitzea, edo ez, ez da zerbaiteati da, ez? Bai. Hasiko gara beti bezala, behar bada sentimentua edo emozioa bera deskribatetik. Zer da, errua, zuk nola deskribatuko zenuke saioa? Bueno, zuko jana oso ondo esan dizu, errua emozio bat da, bai? Emozio sozial bat, bigarrengo mailakua, ikasitako emozio bat da, bai? Nordeak indako ekintza edo erabaki bateatikan, sentitzen dezun ardura edo damu hori, ez? Batzutan errua izatea sortzen da modu naturalean, bai? Adibidez, beste pertsona bati zer egin baldin baiozu, kalden bat, eta hor sentitze deuna, gaizki sentitze gehala, bai? Eta beste batzutan, errua sentitze deu, segun eta gizarteak zer arau jarri ditun, edo inguruko pertsonen, nola haien aurrean nola funtzionatu beharko genuke horren arabera, ez baldin bagaude horren arabera, sentitze deuna, ez? Batez ere, gizarteak jartzen ditun arau horiek ez baitugu betetzen, ez? Kuriosoa da baita ere ez, zerk eragiten digun erruz sensazio hori, ez? Segurasko guztioi ere ez digute faktore berek eragiten, edo momentu guztietan, bizitzako momentu guztietan ere ez, baina badaude hor, ez da, zutabe batzuk ohikoan eragiten dutena, faktore batzuk normalean horratzetik ibiltzen direnak, ez da, saioa? Bai, adibidez da, norbeak dakan kontzientzia, ez? Gure balio eta printzipioen aurka jokatze baldin badeu, edo pentsatze badeu jokatu deula, hor sentitze deun errua, ez? Gizartearen, presioa edo lehen esan detena, ez? Gizarteak jarritako arau horiek sentitze baldin badeu puskatu ditugula, edo pentsatze baldin badeu, hor ere beste errudun sentitze geha, ez? Harremanetan beste pertsonei kalti eite baio, sentitzea errudun. Gero gure bizipen pertsonalak bai, ez? Iranian eukitxun esperientzia horiek batzuk errudun sentiarazte digute, ez? Hau egin nulako, edo honi, edo, bai, orduan, faktore desberdinak sentierazteko digute errudun sentimentu hori, ez? Faktore desberdinak eragin diezagukete, errudun sentimentu hori, saioa, eta erruaren oso modu desberdinetara bizi dezakegu, edo badaude erru mota desberdinak esango dugu? Bai, esan nahi etena, leheno komentatu dugu, ez? Gizartean araberako esan nahi erru soziala, ez? Gizartearen presioak eragindakoa, ez? Pentsateulako besteek, gizartea euskan arau hauek, ez baitugu betetzen, ez gabiltzala ondo jokatzen, eta besteek, epaitu ingo digutela, beldurroi dakau, ez? Gero dago morala, erru morala, leheno ez komentatu etena, ditugu gure balioak, gure arau etikoak, ez? Hauekin bat ez dagoaz, edo puskatza bat ditugu, horre sentitzen dugu, ez? Erru moral hau. Erruare arrazionala edo irrazionala esate zaiona, ez? Arrazionala, benetan kalte bat egin deunian, ez? Pentsatzen deunian, eta irrazionala, batzutan erredun sentitzegea, nahiz da igual ez zerbait egin,
baina bai sentitze deu errudun sentimentu hori, ez? Horre erru mota desberdina daude. Eta batzutan denak nastuta baita ere, ez da? Baita ere, ez. Horratira garrantzitsua, batzutan, gehatzea eta esatea, ostra, ulertzea, ez? Erru mota dakagun, eta identifikatzeko, ez? Ze sentimentu sortze izkigun, eta, jakiteko ere bai, benetan, errudun sentitu behar deun, edo ez, ez? Gero, bukaeran bakizu ariketa batxoa gustatzen zaitela itea, eta ikusiko du, nahi bali mazue, zer egin dezakegun, ez? Eta behin identifikatuta, saioa hori da, ez? Batek identifikatzen du emozio hori, errudun sentsazio hori, baina nola kudeatu, zer egin dezakegu? Errua, ez dakit, modu osasuntsu batean ere kudeatu dezakegun. Azkenean hartu behar dugu ere, beti esatutena, akatxak, ez? Zenbat akatx egiteitugu, ez? Gero, errudun sentitzea, ez? Akatxak, eske normala da ere. Zona, nik ez dakit, lan berri batean azte baldin bana ez, eta ez inoiz lan hortan naiz ibili lanean, eta akatxak egitea, goza naturala izangoa, ez? Eta normala. Orduan, ez hartzea akatxa horiek ez, gaizkindet eta errudun sentimentu horrekin, ez? Gero, erantzunkizun bat ere hartu, ez? Akatxoien aurrian, onartu, ez? Eta zein behar deu, gehatu hori ama errudun sentitu zein deten, edo hartu, eta esan, zein bien nik hau zen neurri hartu eta hau zuzentzeko, ez? Gero, errudun sentitu baldin bagea, pertsona bati ginen eman diolako, ez dolako ondo jokatu berarekin, odan odalakoa, barkamena ere, oso garrantzitsua da, hori asko kostatzen zaigu barkamena askatzea. Esan nahi dut, gaizkinder, kontuatzen naiz, barkamena eskatuko dut, eta saiatuko naiz ere, konpontzen, zein detena. Eta gero baita ere, oso garrantzitsua da, autokritikan ez gehatzea. Zeo zer gaizkinder, eta badakago ohitura, gure burua asko matxakatzeko, ez? Eta behin eta errudun sentimentu horrekin da, azkenian ez da bezerriten. Lortze duna da gu okerro sentitzea, ez? Orduan, autokritika hori mugiztu behar dugu. Azkenian, kontuatu behar dugu, pertsona gehala, eta hankaz hartze dula, ez? Eta gauza batzuk ondo ititxugula, eta beste batzuk ez, eta jakin behar dela, oire, gure buruai, ez matxakatzen hainbeste, ez? Eta zer egin dezakegu, saioa, behin hor balin bagaude, zerruari aurre egiteko modu, konstruktibo batean, eraikitzaile batean azken batean, ez urrats jarraitu ditzakegu hortik, zurrunbilo hortatik edo gurpil zoro horretatik ateratzeko pixka bat, saioa. Lehenengo jarri behar dugu. Jarritea, eta kontuatu kontziente izan, ez? Erruaren arrazoi horiek bilatzen ditugu, ez? Beti gehatu behar dugu, eta ikusia berni zeintzu di arrazoiak, ez? Eta onartu ebai, ez? Lehen esan detena, gaizki jokatu baldin bat, eta kontuat identifikauta baldin bat, zerk sortzeit erruduntasun edo sentimentu hori bai, onartu inbiet, ez? Eta gero, zeitia daukatonen aurrian, ez? Zerritia da, ze aldaketak ingotxut. Eta ingoitxut, saiatuko naiz, konponbidea baldin baka, ez baldin baka, egora batzen, nun, gure esku, ez dakau aukera ezerriteko, ez, onartu inberko dugu, baina errudun sentitze horrekin jarraitze baldin badeu, azkenian, matxakatu itegea, ez, eta hori, pena da, baina asko ite dugu, ez, errudun sentitze hori eta bueltaka hori. Baina ez da inora hori, ez? Da alferrik galdutako energia bat, errudun, baina ez baduzu ezer egiten hortik ateratzeko, eta horrekin zerbait positiboa eraikitzeko. Hori da, eta ez da, ez dihoa inoa, baina baita eguna da, izugarrizko kaltia guri, ez? Orduan, horratik esate pixkat indar deuna da gure autokritika hori murrizten, eta murriztu, ez? Eta, gure burua ere barkatu, ez? Batzutan egitea da. Ez dugu ondo jokatzen igual, eta, baimena eman gure burua ere barkatzea, gaizki jokatzen deunean, ez? Oso garrantzitsua da, ez?
Bueno, eta kontua da, bueno, gero baita ere horrek usten dela lako, bueno, ez dakit poso bat edo, ez, errudun sentimentu horrek, ondorio batzuk ere uzten ditu. Bai. Azkenean, osasun mentalean, ni oso errudun sentitza bali naiz, antxietak ere jeupikoet, depresioa, estres koronikoa sortitazke, harraman pertsonaletan ebai, hori leheno komentatu etena, ez, ni autozigor bat jarriko ez, eta autokritika hori hortxe egongo naiz, eta, bueno, honek ebai besteekin komunikatzeko ere, ez, arazoak sortuko dizkia, autoestimuan gainere eragina du, ez? Azkenean, denbora guztia gaude gure burua hor gaipaitzen, autokritika horrekin, bai? Horrek autoestimu baju batea emango dugu. Gero jarrera defensibo eran, ez? Batzutan ez dakigu erru hori kudeatzen edo onak. Ez dakigu nola enkajatu, ez da? Hoi da, ez? Orduan, azkenian batzutan beste nerrua da dana, ez? Eta egia da gizarte honetan, zerbait gertatzen zaigunean beti erdun bilatze deula. Adibidez, gaixotasun bat ez zaigu, edo zerbait pertsonatek igual gaixi jokatzen gukin, eta beti, batzutan badaude errudunak, ez? Baina bestatutan, ez dago igual errudun bat, ulertzen. Baina bai batzutan behar deu, igual pixuak entzeko, guria. Bai, norbait eman behar diegu egurra ez dakitez, batekin ustu behar dugu, frustrazio hori, edo zinegon hori, edo, ez? Eta, inbehar deuna da, azkenean, hartu zeozer, zeozer positiboa bezala, positiboa, esan azkenean guk akats batzuk betetzeitu, eta akats horiek hortatik ere ikasketa badato, ez? Egia ez egula gustatzen. Eta gutxillo gizarte hedonista hontan, dana perfekzioa, eta gurire inkonsienteki guaz perfektuak izatea, ez? Orduan akatsa bat ite deunian, ez zaigu gustatzen, ez? Baina, horietatik ere ikasiten da, ez? Orduan, erru hori ikasteko, ez? Eta gu hobetzeko aukera bat izan daiteke ere, ez? Baina gutxitan ikuste dugu era honta. Tira, baina merezi du aleginak eta, barretan indarrak hartzea. Ariketa bat, esan duzu, ez? Oikoan proposatzen diguzu, gaurkoan ere proposatu nahi diguzu. Bai, nik, hau oso horreixa da, bai, da leheno esan betena, eta lasai jarri, eta, ikusi, nik erruduntzatik sentitzen baldin badot, zer, sentidia gazteguna errudun, bai, eta zeatik sentitzen ez errudun, eta ze egin dezaket. Eta leheno esan betena, agian zerrite eukiko dugu, eta nire esku egongo da egoera konpontzea, edo da nolakoa, edo agian ez du ezerriteik. Orduan, alperri gainez, erru horrei hainbeste indarrematen, eta ni lortukoten bakarri da, energia galdu, eta gaizki sentitzea, ez? Orduan, nik esango nuke hori zerk sentitzen dizu errudun, zergaitik sentitzen zaran errudun, hori horri batean jarri, eta zer egin dezakezun, ez? Erru horren aurrean. Hori oso ariketa erresa da, eta oso lagungarria da, bai. Baina hola ikustarazteak, ez da, laguntzen digu, zuk beti azpemarra jartzen duzun horretan, ez? Konstienteago izaten, eta azken baten visualizatzen duzunean, ez da, argiago identifikatzen da. Tira, ederki, ez dakit, gustatzen zaizu alako esaldi borobil batekin amaitzea, saio ez dakit, gaurkorako erruarekin ere alakorik ekarri nahi diguzun. Bai, garri bukatzeko esaldi jani alaxo gustatzen bukatzea, eta oantxe esan duzuet, bai? Errua ez da gure iraganak lotuta edukiko gaituen kate bat, baizik eta etorkizunerako ikasteko aukera bat. Barkatu, ikasi eta aurrera egin. Begira, ze polita. Ezin da, ezer gehiago gehitu, horretan txotziko dugu, dotore esan dezuta. Saioa, Garmendia, mila esker gurekin zategatik. Zuei, zaindu, aio. Berdin, agur.